Jarraitzen dugu bigarren bideoarekin, gai honetako bigarren bideo, eta bosgarren puntu honetan, artea ikusiko dugu Espainian, zer gertatu zen, zera Espainian arteari dagokiona. Lehenengo ezaugarria, artisten heterogenetasuna. Zer esan nahi du horrek? Oso margolari eskulture super importanteak egon eta daude, baina bakoitza dauka bere estiloa, bere forma, bere ezaugarria. Batzuk, ikusiko dugu Dalí, Picasso eta abar, nazio arteko erreferentziak oso handiak dira. Pinturarekin hasten bagara, Pablo Picasso, genio super handia izan da, bere zera hori kubismoaren sortzailea, eta bere lanik importantenetarikoa, Aviñongo Andereñok eta Gernikakoa, gogoratu zeintzu diren kubismoaren ezaugarriak. Beste bat, Salvador Dalí, segurazki entzun da duzue, margolari hori surrealista da. Surrealismoan barruan aipatu ditugu zeintzu diren bere ezaugarriak. Juan Gris, beste margolari super importantea, kubista, hori ikusten dituz oso formak, modu geometrikoaz eginda. Juan Miró, surrealismo. Antonio López, hiperrealista, zer esan nahi du horre, margosten duela, begiak ikusten duen modukoa, argazkin makina izango balitz bezala, adibidez. Miquel Barceló, beste erreferente super importantea, nazio batuen erakundearen giza eskubideen aretako kupuloa margostu egin du, besteak beste. Eta arkitekturari begira, arkitekto aipagarrienetarikoa, Saiz de Oiza, hemen daukazu bere obra importante bat, Madrilgo Torres Blancas, Santiago Calatrava ezagutzen dugu, Euskal Herrian dituelako bere lan batzuk, famatuenetariko batzuk, Valentziako Arten eta Zientzien Hiria, Bilboko Zubizuri Zera, La Gaviota, Rafael Moneo, beste arkitekto importante bat, Donostian Kursala sortu duena. Eta zinemari begira bebai baditugu zera horiek egile importanta, baten batek, adibidez Almodóvar, Oskarrek irabazi zuena, baina horretaz gain ezin baztertu beste batzu, Buñuel, erreferente importante, zinema gustatuz gero hori dituzue zera, ikusteko pelikulak. Eta Euskal Herrian zer gertatzen da, eskultura izango da punturik nagusiena, eskultura. Egon badaude margolarian jakina, baina azpimarratu behar badugu zerbait, eskultura. Jorge Oteiza, hemen ikusten duzu bere lanarik famatuena, Arantzazuko Basilika egindako eskultura multzoa, Eduardo Txillida, segurazki ezagutzen duzu Donostian dagoen haizearen orrazea, edo unibertsitatea duen logoa dela eta berak eginda. Nestor Basterretzea, Agustin Ibarrola, egin duena Omako basoa, aprobetxatu ikusteko aipatu ditugun lan guztia. Eta amaitzeko ikasgai horiek ezagutzaren gizartea, zein da azken urtetan 20. mendearen amaiera eta 21. mendea zera aipatu behar dugun zera puntu importante bat, interneta. Aurreko garaietan zera prentsa, irratia, zinema agertu ziren eta nolabai zera hori kultur popularra zabaltzeko puntu importanteak izan ziren, industria bat sortu zen horren inguruan, horren izango da interneta, hasiera batean, helburu izan zen militarra, baina gero zera bere posibilitateak ikusita, zabaldu egin zen, informazioa bilatzeko, gure bideoak sortzeko, hemen dituzu zera bideo interesgarri batzuk ikusteko, gehiago jakiteko horretaz. Gaur egunean, ekonomia pila mugitzen da horren inguruan, negozioak,
zera mensajeria, artista berai ere bai, ezagutarazteko bere musika, bere lanak, pues hori da zera iturri importante bat ezagutarazteko. Vale? Eta bebai horiek sortu dituen hori kritikak, nolabai zera hori ez dela perfectoa, jakina, eta zer egon daiteke horren atzean hor dago. Vale? Orduan, kulturari begira, zera kristolako horrerakaden importante egin dela, horri esker edozein momentutan, edozein lekutan, informazioa segunduan lor ditzakegula, baina badaukabe bai bere alde txarra. Horren inguruan sortutako movimentu berria, youtuberrak, influencer, publizitatu egiteko modu berriak, jende gaztea adibidez gero eta gutxiago ikusten du telebista eta gero eta gehiago oinarritzen dira zera kanal horietaz. Eta honekin ematen dugu bukatutzat gai hau. Ondo ibili!